Bueno, egunon, sarrera honen ondoren, lehenengo mai inguruari hasiera emango diogu. Xabik esan bezala, gizarte mendebaldarra da gurea, lehen munduan deiturikoan bizi gara, baina aldi berean euskaldunok mendeetan kolonizazio saiakerei aurre egin behar izan diegu. Eta hori da bizi garen botere sistema honetan dugun posizioa. Eta hortik heldu bar diogu ere lehenengo mai inguruan landuko dugu dekolonialitatearen gaiari ere. Beraz, hau izango da lehenengo zatitxonen helburua dekolonialitatearen inguruan Euskal Herritik egiten dugun irakurketan sakontzea eta gogoeta lehenengo dokumentu horretan jaso genuen gogoeta osatzea eta beraztea. Horretarako hiru gonbidatu izango ditugu gurekin. Onintza Odriozola Irizar, EHUko irakaslea. Egunon eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Florena Oiz Monreal, idazlea eta Iratzar Fundazioko lehendakaria. Eta Maia Zuzia Erdozain, bilgune feminista eta IPSeko kidea. Eta bilgune feministak 2019an martxan jarritako araka ditzagun gure bazterrak prozesuan parte hartu zuen. Orduan, ba, gehiegi luzatu gabe, lehenik eta behin onintzari emango diotitza, 20 minutu izango ditu bakoitzak, eta gero tartetxoa balin badago, lantaldetan, eta ez badago tarte gehiagirik plenarioan, aukera egongo da, bai galderak eta bai ekarpenak egiteko. Bueno, egunon guztioi. Ondo entzuten diazute, bai? Vale. Ba, eskerrik asko, zuei gonbidatzeagatik, eta egia esan eretzat plazerra da hemen egotea, errespetua ere ematen du hemen xerita egoteak, beste jenderen aurrean. Baina, bueno, plazerra da esan bezala ere, olako lekuetan egoteaz, egunerokoaren zurrunbiloan eta unibertsitatean ere geroz eta, ba, ez dakite, azkarrago bizigaren honetan, ba, gustatzen zaitera horrelako lekuetan egotea. Egia esan zaila da baita ere, diskurso garbi batekin etortzea gaur egun, ze testuinguruan azkar aldatzen ari zaigun honetan, diskurso eguneratu bat izatea, ba ez da erreixe izaten, Xabik aipatu du ere zibilizazioaren krisi batean, ez? Bizi garela, lagun batek esaten du ja, ez dakite, ondoa jo dugula ere, ez? Palestinan gertatzen ari dene violentzia mailak onartzen dituen zibilizazioak ja ondoa jo duela, eta ez da erreixa ere gizarte honen azterketak egitea, ez? Gaur egun. Gainera, gauza gehiegi daukat esateko 20 minuturako, baina bueno, saiatuko naiz hori kontzeptu batzuk mai gainean jartzen eta nere helburua noski izango da hori ideia batzuk kontzeptu batzuk mai gainean jartzea, baina gero interesagarriena izango da gero hori denon artean osatzea, bai? Bueno, dekolonitatetik Euskal Herria ea begiratzea da helburua eta Euskal Herritik ere dekolonitatea, ez? Zerk ematen dion bakoitzak zer ematen dion besteari, ez? Kontzeptu batek besteari. Xabik esan duen bezala, estaturik gabeko nazioherri batetik begiratu behar diogu gaiari, baina aldi berean, argi dago, mendebaldean, Europan kokatuta gaudela, eta horrek privilegio batzuk ematen dizkegula, bai? Orduan, ez da Abiaiala edo Ego Ameriketako ekarpen teoriko, edo ez da helburua Abiaialako jatorrizko herriak aztertzea, baizik eta haien ekarpen teorikoekin ea gurea, gurea bezalako edo kulturartekotasun eredu propio hori aztertzeko ea balio digun pentsamendu dekolonialak, bale? Orduan kokatuko dut pixka bat pentsamendu hori, saiatuko naiz kokatzen, ez dindut gehiegi sakondu. Gero egingo dutolako errepaso azkar bat. Nola baita ere, Paulak aipatu du, ez? Guk ere izan dugula, ez? Kolonitatearen historia bat. Eta orduan ea zer esan duten gure aurreko diskurso abertzalek horri buruz. Eta azkenik pixkat kokatuko dut intersekzionalitatearen kontzeptua mai gainean, uste dudalako hori dela gaur egun daukagun tresna baliagarrienetako bat, ba, dekolonitatea ere hor kokatzeko, bale? Euskal Herriaren egoera ere hor kokatzeko. Bueno, pentsamendu dekolonialari dagokionez, batetik, ba, teorialari dekolonialek esaten digute noski, ba, kolonialitatea ez dela desagertu deskolonizazio prozesuen ondoren, ez? Hori da pixka lehenengo ideia. Alegia, bale, deskolonizazio prozesu batzuk historiak bukatutzat ematen ditu momentu batean, ez? Hogei garren mendean, baina argi dago
horri kolonialitate batek bizirauten diola, ez? Eta de hecho, Garzonek, ez gure Garzonek, Garzon teorilariak esaten du kolonialitatea eta modernitatea txanponaren bi aurpegi direla, bai? Edo imperialismo kulturala dela mendebaldearen modernitatearen berezko zerbait. Berezkoa duela modernitateak imperialismo hori eta kolonialitate hori. Pixka bat berizketa kontzeptuala bigarren puntuan. Bueno, kolonialismo modernoa izango litzateke nolabait herri batek beste bat okupatzea, herri batek beste bat bati dominazio eta esplotazio struktura bat ezartzea, politikoa, militarra, askotan militarra, ez izaten da gaina, fisikoa, ekonomikoa, kulturala. Eta nolabait kolonialitatearen kontzeptuak esan nahi du pixka bat kolonialismo hura edo harreman edo esplotazio haiek bukatutzat jodituenean historiak ulertzea botere patroi horrek jarraitzen duela herri haietan eragiten, ezta? Orduan, kapitalismoaren eta ideologiaren hegemonikoaren bidez edo gorpuzten dela eta jarraitzen duela oraindik mendebal zentrismo horrek eta horrek ezartzen duela hizkuntzan, lanean, ezagutzetan, harremanetan, ba hierarkia bat eta mendebaldeak segitzen duela oraindik, botere patroi horretan bere ikuspegia eta bere balioak ba hori, ez? Ezartzen. Vale, teorialari hauek botere kolonialaren matrizia hirugarren puntua aipatzen digute eta hiru esparru hauek edo identifikatu izan dituzte kolonialitate hori pixka bat identifikatzeko. Ze gertatzen da esparru politiko ekonomikoan, ezta? Nola gauzatzen da kolonialitate hori, gainjartze hori ekonomian edo politikan. Jakintzaren kolonialitateare aipatzen dute unibertsitateetan zer irakasten dugu, ze jakintza transmititzen ditugu, bai? Edo izatearen subjektibitateen kolonialitateare aipatzen dute hirugarren maila batean, ba ze autoirudi eraikitzen ditugu gure hizkuntzarekiko edo ze identitate referentziari ematen diogu botere edo garrantzia gehiago, ez? Orduan hiru maila horiek identifikatu izan dituzte Europaren mendebaldearen nagusitasun ideologiko, ekonomiko, politiko hori guztia identifikatzeko, vale? Zer dago oinarrian, kolonialitatearen oinarrian edo? Ba, nolabait Europak, ez, goia jo zuela zibilizazioa, alegia zibilizazioaren eta basaren arteko dikotomia dago, ez? Europa zibilizatuak goia jotzen du, bera zabaltzen denean, eta basatiak daude, ez? Arrazakeria hori, zibilizazio basa dikotomian eraikitzen da, edo botere harreman horretan oinarritzen da, ez? Gainera, arrazoi biologikoak ere erabilizan dira historikoki, ez? Nagusitasun hori, ez? Justifikatzeko edo. Ikuspegi bat orduan universalizatzen da, naturalizatzen da, hegemonizatzen da eta zeharkatzen ditu gainera jatorrizko herrien bizitzako eremu guztiak, ikuspegi hegemoniko edo natural horrek, ezta? Eta gaina ikusi ere askotan ez da ikusten, ez? Ze balio edo ze ezagutza edo ze referente edo ze arau ari zaizkigun gure jatorrizko herritan bere esparru guztietan ba filtratzen edo, ez? Hierarkia bat ere hor aipatzen dut, arrazen, kulturen eta nazion hierarkia bat ere noski aipatu behar dela, alegia arraza kultura dominante batzuek, ez? Jatorrizko herri hoiek edo estaturik gabeko herriak gur sartu gintezke, ba gure dimentsio sozial, politiko, kultural, ekonomiko guztietan eragiten du, bai? Hierarkia eta botere horrek. Vale. Ordun pentsamendu dekoloniala sortzen da nolabait arrazoi subalterno bat bezala. Kijanok esango du berrera ikuntza epistemiko bat bezala edo desobedientzia epistemiko bat, minolok. Eta orduan hor dagona da, diskurso hegemoniko eurozentrista, mendebal zentrista hori salatzen duen praxi bat edo diskurso bat ekartzen duela. Eta bere helburutako bat behintzat dela subjektu batzuk ahalduntzea, ezta? Baztertuta, esplotatuta, zapalduta dauden subjektu haiek, pixka eta ahalduntzea dela bere helburua. Orduan, galdera zen, liagarria zaigu dekolonitate hori, pentsamendu dekolonial hori
hemen Euskal Herrian edo munduan, munduari begiratzen diogunean, bueno, ba, bai balio digun oli, noski, ba, mundu postkolonial batean, bizigarela diskurso horri aurre egiteko, ez? Postkolonialitatean gaudela edo kolonitatea bukatu dela dioen diskursoari aurre egiteko balio digu. Balio digu arraza kulturen hierarkia horretan sakontzeko, botere harreman horiek aztertzeko, eta noski eurozentrismoa, mendebaldzentrismoa, arrazakeria salatzeko ere balio digu, eta nazionarteko subordinazio harreman horiek aztertzeko ere balio digu, eta beraz Euskal Herrian ere, ba, baliagarritzat jo dezakegula uste dut. Zer esan dute gure aurrekoek pixkat Euskal Herria kolonia gisa identifikatu zuen Sabino Aranak eta gero eta kere utzi zion diskurso horri. Orduan, zer esan dute diskurso abertzalek gure prozesu kolonial horri buruz edo, ez? Bueno, ba, Sabino Aranak bere idatzietan imperialismo forma guztia kritikatzen ditu momentu batean, batez ere Espainiarena. Espainiaren kolonialismoa, Filipinak, Maroko, Kuba, Euskal Herria, gain jartze hori kritikatzen du. Arraza zuriaren jarrera ere kritikatzen du idatzi batzuetan esanez, ba, ejertzitoa, indar militarra erabiltzen duela, beste herri batzuen kontra, hori kritikatzen du. Independentziaren, nazio herrien, independentziarako eskubidea bestu zuen, gero badakigu ere hor bere diskursoan bilakara batzuk egon zirela, baina independentziaren eskubidea ere bere idatzietan agertzen da. Borroka kontrakolonialak Euskal Herriaren zeta eredu zirela ere defendatzen zuen, uste zuelako Euskal Herria pixkate hori lo zegoela, kontzientziari gabe, ahulezia egoera batean, eta berak idazten du baita ere momentu batzutan, herri zapalduaien nazio mugimenduak pizgarri izan dakizkigukela, ez? Guri. Eta gero nazioen arteko elkartasunari ere keinua egiten dio, ez? Ba, munduko nazio guztiaen arteko harremana ere aldarrikatzen du, independentziaren eskubide hori ez Euskal Herriarentzat baizik eta besteentzat ere bai. Eta hitz egiten du baita ere euskaldunak inbaditzaileak kanporatu egin behar duela. Kokatu gaitezen hori, 19. mendearen azken hamarkada hortan eta 20. mendearen lehenengo hamarkadetan. Orduan, inbaditzaileak kanporatu beharra zer hitz egiten du eta dominazio nahirik edo ez du adierazten. Alegia esaten du Euskal Herriak ez duela Euskal Herritik kanpo bere lurrak proiektatzeko asmorik. Egia da gero euskal demokrazia ideal hortaz ere edo mitifikatu hortaz ere hitz egiten du. Egia da gero idatziren batean ere aipatzen zuela gustatzen zait ere aipatzea, ba hori, ez? Euskal Herriak ze aportatu dio zibilizazioari eta aipatzen ditu noski ba hori, kolonialismoan ibili ziren, ez? Kolonizatzen eta jatorrizko herriak hiltzen ere ibili ziren euskaldunak ere momentuetan gora aipatzen ditu, hori ere esan behar da. Baino egia da ere Euskal Herri gisa ez duela hori, ez? Beste herri batzuen zabalpen edo proiekzio edo hori aldarrikatzen Euskal Herriarentzat, bere lurretatik ateratzea esan nahi dut. Vale, gero Eli Gallastegi gudariren diskursoa hiru puntu ekarri ditut. Bueno, nolait ikusteko badagoela PNV AJ-ren barruan ere diskurso edo taldetxo bat pixkat hori aurrerago edo areago dijoana, kontrakolonialismoen jarrera oraindik pixkat kritikoagoa daukana, Marokoko matxinatu eta miresmena eta erakusten die gudarik. Gainera ja koordenatu politikoa argiago batzutan kokatzen du erlijioaren kontua eta pixkat baztertuz. Eta nazio zapalduen aldarrikatzen du baita ere, elkarren arteko elkartasuna, eta Galiza, Euskal Herria, Katalunia ere, ba, Gale Euskarin ideia ere ja maigarian jartzen du. Eta gero ja bukatzeko gure hori errepaso historiko azkarronekin, baetak ere deskolonizazio prozesu hoien testu inguruan gaude 50ko hamarkadaren bukaeran, 60garren hamarkadan, eta bere etak lehenengo 10 urteak eman zituen, ez, etengabe bere diskursoa formatzen, berformatzen eta estizioak sortzen bere diskursoa pixka bat definitzen joateko. Hor kolonia gisa identifikatzen duetak ere Euskal Herria, okupazio
okupatutako nazio gisa, eta gainera egiten du ja, aipatzen du Nafarroako erresuma eta Karlista gerrak okupazioaren historiaren parte balira bezala, osea ja okupazioaren kontzeptua erabiltzen du Nafarroako erresumari buruz interpretazio historiko egiten duenean edo Karlista gerrak interpretatzen dituenean, ezta? Edo 36ko gerra geroztiko frankisten zapalkuntza ere okupazioarekin lotu egiten du linea historiko bat okupazioarena, bai? Eta berdindu egiten ditu ere Frantzia Espainiaren okupazioa edo metropoliek, ez? Kolonietan egiten duten dominazioare parekatu egiten ditu, ez? Egia da, esan dizudan bezala 10 urte pasatzen dituela eta ba hori, ez? Diskursoa berdefinitzen etengabe, orduan hor badira ere momentu batean bi talde, batzuk Europako etniekin elkartzaren aldekoagoak eta beste batzuk etengabe hirugarren mundua ditzen dugun hortako estrategiak edo mugimendu askatzaile haiek begian, ez? Dutenak badago hor holako anbiguotasun edo momentu batean kontraesana, baina aldi berean etengabe defendatzen du ere elkarren osagarri izan daitezkeela. Alegia, gu Europaren barruan kokatuta gaudenez, aldi berean herri kolonizatuen ereduak ekarri nahi ditu. Eta gaina pixkanaka posizio hori indartzen da eta Baskoniak Krutviken Baskoniak hor ere laguntzen du, bai? Orduan, teoria antikolonialista bat definitzen du ja 1965ean, besterik gabe, baduetak bere teoria antikolonialista bat definitua, non egiten duen pixkat herri zapaldu haien eta haien herri mugimendu nazio mugimendu askatzaile haien eta Euskal Herrien arteko analogia bat egiten du egoeran, esaten du, gu haiek bezala okupatuta gaude. Errepresioaren bidez okupatu gaituzte kulturalki, politikoki, militarki, ekonomikoki. Haustura bat dago baita ere, egon behar da baita ere koloniaren eta zapaltzailearen artean. Eta hori ere Euskal Herriera ekarri nahi du. Erabateko borroka eta erabateko haustura estrategia bat garatu nahi du. Eta hirugarren puntua da berreskuratze bat egon behar dela. Han bezala hemen ere nazio identitatearen berreskuratze bat edo leheneratze bat aldarrikatzen du. Eta gero jarduera formuletan, borroka metodoetan ere, estrategietan ere egiten duelako analogia bat, alegia hemen ere han bezala gerrari ekin nahiko liokela edo borroka armatuari ekin nahiko liokela eta, vale? Eta bueno, hor utziko nuke Euskadi kolonia gisa identifikatzen jarraitzen dela 70ko hamarkadetan, gero ia gizarte mugimenduak sortu eta aldatzen da pixka bat egoera, baina hor utziko dute errepaso historikoa eta hirugarren atalarekin bukatzen joango naiz. Nere ustez ez dago gaur egun edo dekolonitatea hitz egiten dugunean edo Euskal Herriko kulturanistasunaz ere hitz egiten dugunean, uste dut ez dagoela beste biderik intersekzionalitatearen edo zapalkuntzen txirikordatzea mai gainean jartzea, baino ezta, uste dut hor kokatu behar dugula dekolonitatearen betaurrekoak ere hor kokatu behar ditugula, ez? Klasearen gaitasun antikapazitista edo gaitasun desberdintasunen, arraza desberdintasunen, gorputz desberdintasunen edo genero identitate, sexu orientazio desberdintasunen betaurreko hoietan bat gehiago izan beharko litzatekeela dekolonitatearen hizkuntza kultura zapaldu gutxitu hoien begirada, ezta? Uste dut hor kokatu dezakegula. Intersekzionalitatearen kontzeptua autore oso interesanteak daude. Nik aipatu dut Maria Rodo Zaraterena, Rodo Zaratek pixkat hori 80. hamarkadako feministek ekarri zuten kontzeptu hau lotzen du nolabait desberdintasun ardatzen erlazioa kontuan hartzearekin. Ez da, goazen aztertzea mundua heteropatriarkatua, kapitalismoa, rasismoa, nagusitasun zuria, kapazitismoa, gorputzkano jakin batzuk, hizkuntza kulturaren arteko botere harremanak, hoiek goazen txirikordatzea. Ez, hori da pixka bat helburua, ezta? Eta orduan hor dago nada noski privilegio zapalkuntza ardatzak esplizitatzea eta norberak bere burua edo taldea interpelatzea, vale? Hor besterik gabe ekarri ditut, baina bueno, ez daukagu denborarik, klasean ikasleekin eta ere erabili izan ditudalako dominazio matrizaren figura dago alde batetik, Patricia Gil Collinsek diseinatu zuena eta Iruki Larroxak euskaratu duena. Eta orduan hor nola bai daude, ba ardatz hegemonikoak eta subalternoak nola kokatu daitezken egoera
egiturazkoetan eta partikularretan baita ere eragiten dutenak. Eta gero estalde batetik badago baita ere Maria Rodo Zarate berak erabiltzen duen metodologia bat nun eskatzen dien ikerketa bat egin zuen erliebe mapak erabiltzen ditu eta erliebe mapa horretan nolabait zuk zure burua kokatzen duzu. Zure eguneroko lau lekutan, ba ez dakit kalean edo militantzian edo etxean edo denalako lekuetan eta zure deserosotasun erosotasun mailak pixka bat hausnartzeko lekua edo denbora hartzen bali baduzu interesgarri izaten da ikusteko. Nola sentitzen naiz ni adinari dagokionez, no? Hemen. Nola sentitzen naiz ni arrazari dagokionez leku honetan. Nola sentitzen naiz ni klase, gaitasun edo, ez, genero identitate horretan, ¿vale? Besterik gabe ekarri ditut, ba ez dugu denborarik, baino interesgarria delako norberak bere burua ere horre jartzea. Eta bukatzeko ondorio batzuk aipatuko ditut, gero nahiko nukena guztion artean osatzea, ez? Batetik intersekzionalitateak dekolonitatea hor kokatuz noski balio digu konturatzeko euskaldunok zapalduak baino zapaltzaileak ere bagarara aldi berean eta ustut, ez? Ideia potentea dela hori, eta noski egia da Rodo Zaratek esaten du, ez? Oso konplexu bihurtzen du ere politika gintza, zeren, klaro, denok baldin bagera zapalduak eta zapaltzaileak, orduan jazago, ez zapaldu zapaltzaierik, ez dago etxairik, ez dago onga historik, ulertzeko, ez? Ez dago dikotomia hori, guri oso baliagarri egin zaiguna historikoki, ez? Dikotomietan jardun gera, ez? Zuek gu. Orduan, hori ez dagoenean, dago ziurgabetasun nahundi bat, eta ez dago egia bakar bat, eta orduan, ba, bueno, zailtzen digu pixka bat, ekintza politikoa, ez? Beste batetik dago, talde zapalduen arteko desberdintasun eta menderatze harremanak ezagutzeko balioa. Oso, ikaragarria dere, elkarren zapalkuntzetatik ikasi alizatea, ezta? Oso, estaturik gabeko herri batek aldarrikatzen du, bere desagertze prozesu bat, nola sentitu daiteken euskaldun bat egunero pentsatu behar duenean bere parekoari nola hitz egin behar dion hizkuntzan edo egunero aldatu behar duenean hizkuntzaz edo sufritzen duelako hizkuntzaren galerarekin hori ulertzea bestearen zapalkuntzarekin edo saiatu zenpatizatzen beste taldearen naiz bizi ez duenak ezin duen bet inoiz bestearen errealitate hori bizi baino aliantza edo empatiaren ideia ez dago hor. Orduan indar eraldatzaile bat izan daiteke aliantza empatia sortzen dugun neurrian, elkarren aldarrikapenak ere uste dut gure egin behar ditugula, besteen aldarrikapen horiek gure egin tea tokatzen zegula orain euskaldunei baita ere, ezta? Baina egia da zailtasunak sortzen direla, ba, tensioak edo gatazka dalako giza harreman orori dagokion zerbait. Orduan tensioak eta gatazkak beti egongo dira eta horiek kudeatu beharko dira, bai? Zehor emozioak sartzen dira, eta zapalkuntzek sortzen dituzten emozioak oso mingarriak izaten dira, orduan aipatzen dugu Rodo Zaratek oldarkortasun espiralak sortzen direla, leia bat, nizu baino zapalduagoaren ideia horretan, eta orduan hor nolait batzutan hautsi egiten direla alientzaterako aukerak. Laugarren puntu gisa aipatu dut, ba hori ez, privilegioen kudeak eta komplexua izan daitekela, legia eskatzen diolako norberari bere burua interpelatzea, autokritika egitea, ikasitakoa desera ikitzea, egia batzuk auzitan jartzea, beste ahotsak entzutea, besteen esperientzietatik ikastea, eta pentsatu behar duzu, ea zuk muga gurutzatu ezakezun lasai edo ez, ea aireportu batera juten zean lasai edo ez, erregistratu izateko, edo erregistratzen bazaituzte beldurra handia duzun edo ez, ea gau ez kalean lasai biltzen zaren edo ez, edo hizkuntza desagertzeko sufritzen duzun edo ez. Osea, norberari eskatzen dio bere privilegioak auzitan jarri eta ezagutzea, ezta? Eta baita ere eskatzen du noski ekintza. Osea, gauza da gure burua interpelatzea, baina beste gauza da ere horren arabera ekitea, lanean, tabernan, ohean edo dena delako lekuetan, ez? Gero jarri dut zapalkuntzen kudeak eta ere konplexua dela, izan ere lehen aipatu dudan amorruaren, minaren eta talde batek sentitzen du noski bestearen aurrean, zuek privilegiatuak zarete, zegia da? Privilegiatuak zaret, eta horrek minak eta amorruak sortzen ditu. Orduan hor uste dut, empatiaren ideia jarri behar dugula mai gainean, aztu gabe tentsioak eta gatazkak egongo direla, ez? Amorrua egia da, eta nik uste oso legitimoa dela, eta gaine indar eraldatzaile bat ere izan dela, eta badela, ez? Haserrea edo amorrua. Beraz, hori guztia dago hor,
Rodozaraterekin bat egiten dut esaterakoan amorrua eraldatzailea da, baina aldi berean zainketa, ez? Edozein politika edo ekintza politikok feministak mai gainean jarri behar duena dare zaintzaren pedagogia edo zaintzaren ideia, ez? Orduan uste dut amorruari zainketa gehitu beharko geniokela. Eta empatia ariketa horiek egiten aritu etengabe, jakinda gainera egituraz eragiten diguten gauzak direla, askotan ez daudela gure esku, baino guri privilegio batzuk ere ematen dizkigula, edo zapalkuntza batzuk, egoera partikularretan gaudenean, bale? Eta bukatzeko, ba hori pixka bat, galdera da botatzen dut, gero hausnartzeko, ala ere uste dudala, intersekzionalitateak izan beharko lukela egonleku bat edo elkargune bat edo elkarrekin ekintza egiteko leku bat eta ez hainbeste leiarako, mehatxurako edo ez leia edo leku bat, ez? Ez ospa egiteko leku bat, baizik eta bertan gelditu elkarren aldarrikapena gure egin eta elkarrekin norberaren minak aitortuz, ba borrokatzeko leku bat, ez? Eta hori, baia baliagarria zaigun galdera da, zapalkuntzarik gabeko Euskal Herri bat idealki nahi dugunontzat ea baliagarria zaigun dekolonitatea eta dekolonitatea intersekzionalitatean kokatuta. Eskerrik asko, ez dakit zenbat denbora pasa dudan. Vale, ba eskerrik asko nintza. Orain Floreni emango diogu hitza. Eta, bueno, Floren saiatuko da onintza kokatu dituen kontzeptu guzti hauek lurreratzen, beste 20 minutu, bale? Bai, bueno, egunon, saiatuko naiz zerrepikatzen, zen gure artean lana banatu dugu, baina bakoitzak etzekin zer esango zuen aurrekoa, eta saiatuko naiz alba dut ere amaiarena gehiegi ez komplikatzen, zen amaia hirugarrena da, eta kontxo tokatu zaio, zen gai berdintxo eta ziurreni kontzeptu berdinen bueltan ibiliko gara, ez? Monika, hasteko niretako hau biziki pozgarria da, dekolonitatearen inguruko gogoeta erdigunera ekartzen ari garelako. Ez orain arte ematen zuen akademia feministen eta behar badai fundazioen kontua zela, ez? Hainbeste praktika politiko zehatzen inguruko gogoetan etzen hainbeste, ez? Eta gaurkoan erdigunean jarri dugu, eta honekin abiatzen gara, niretako hori aurrerapen bada, ez? Eta, bueno, ni beti nahiko pelma naiz emozio eta arrazoiaren inguruko zea uztartze horretan, nik hori ere gogora ekarri nahi dut, onintzak ere aipatu du, eta uste dut gaur ni behintzat bi emozio aipatuko nituzke, batetik kezka eta ardura lotuta daudela, baina bestetik poza, nik uste dut gai bati aurre egiten zaionean, edo borondate hori dagonean, naiz eta oztopoz eta saltasunaz jabetu, neberean poza dago. Eta horretaz ariko naiz, niretako emozio afektatzeko gaitasuna funtzeskoa da edo zein marko teorikoaren eraikuntzan. Hori nik uste dut importantea dela eta ni ikuspe horretatik eginen dut. Nire helburua gaurkoan da, norabait, koordenada dekolonial, desimperial edo antiimperial batzuk gero argituko du zergaitik sartzen dut imperioaren kontzeptua, hori saiatuko naiz egiten, eta horretarako, bueno, koordenadaren ideia hartzen dut, bada pentsalari dekolonial feminista bat, mexikarra, Karina Ochoa izena duena, eta beak dekolonitatean inguruan egiten duen irakurketa da, berak ez du hainbeste dekolonitatea paradigma gisa hartzen, edo eskola bat gisa hartzen, baizik eta koordenada batzuk ematen ditun, berak nolabait, azpimarratu nahi du dekolonialaren inguruan dagoen ere, edo barnean dagoen aniztasuna. Ez da ikuspegi bakar bat, baizik eta bueno, elementu batzuk, ez? Honintzako oso argi argitu ditu hoiek komunean dutena, egiten dutenak ekarpen nagusia, beraz ni hortara ezinbestekoaz bada, behintzat ez naiz itzuliko, mai gainean jarrita dagolako, hodan nire erronka da koordenada hoiek gure marko teorikoan uztartzea. Bueno, ba, oso gogoeta kokatua da, ez? Gaur hemen gaude, migrazio eta kulturanistasunen inguruko elkarlan batean, ez? Eta orduan gureaz da akademikoa, ez da teorietan sakontzeko eta gauza zorrozteko da, oso argi dugu gure praktikak, gure diskursoak eta gure diagnostikoak inspiratzeko ariketa dela gaurkoa. Eta ni bideo horretatik joanen naiz, ezta? Orduan, bueno, nik marko teorikoari garrantzia handia ematen diot. Marko teorikoa zer da? Oso, hola esan da, ez? Oso pomposo entzun daiteke, marko teorikoa da
partekatzen ditugun ideien egitura. Hori da, hori da. Eta ideiak partekatzea subjektu politikoak eraikitzeko funtsa da. Ez dago subjektu politikoek ideiak partekatzen ez badira. Munduaren ikuskerak, irakurketak, baloreak, munduari begiratzeko erak, eta etorkizuna irudikatzeko eta eraikitzeko pauta batzuk ez badira, ideia batzuk ez badira partekatzen, horrek partekatzeak ez du esan nahi ezberdintasunik ez egotea, baina oinarrizko elementu batzu partekatzen ez badira, ez dago subjektu politikorik. Ez da posiblea. Praxiak inspiratzeko ideia batzu partekatu behar dira. Orduan, niretako nik hori azpimarratu nahi dut, ez? Guztiz beharrezkoa dela, nolabait marko teoriko hori elkarrekin lantzea, eta koordenada dekolonial, berriro diot, desimperial, ez dakit oso ongi nola deitu, hoiek derrigorrean uztartu behar dira, ez? Marko teoriko hori marrazten joateko lehena, bueno, hemen egin da, ez? Gure kokapena. Hau nundik egiten dugu hau, ez? Egiten dugu Euskal Herritik, egiten dugu nazio askapenean mugimendutik eta egiten dugu gaurko munduan, gaurko garaietan. Ez dugu egiten beste momentu historiko batean, baizik eta gauden momentu historikotik, ezta? Orduan, orain mugimenduan nagusitzen den logika estrategikoetatik, egiten diren apostu eta autoestrategikoetatik, eta baita ere, gure herrian pizten ari den edo gertatzen ari diren aldaketetatik, ezta? Hortik egiten dugu. Kokapen hori errotzeko, egin behar dugu ere, Karinatxoak hitz egite esaten du, benetan deskolonizazio bidai hori bera pertsonalki planteatzen du, baina nik uste kolektibo ere balio dula, beharrezkoa dela introspekzio lan bat, nork bere buruari eta bere historiari, bere genealogiari begiratu behar dio. Ez bakarrikan nundik egiten duen momentu batean ulertzeko, baizik eta momento horretana nola iritsi garen kolektiboki, kaso honetan gogoeta kolektiboa delako, ez? Tanik hortan proposatzen dizut olako atzerako bidaia bat egitea, honitzak ere egin du, baina ni batez ere hiru mugarri historiko aipatzeko niretako oso importante direlako gaurko koordenada hoiek kokatu alizateko. Lehenbizikoa da, deitu ezkera bertzalea, deitu euskal matxinada, ukala deitzen dio askotan iratzarren, deitu euskal askapen mugimendua, hori deitura ez da importantea, nio gure sorreran hipotesiari, itzultzea, hori hasteko. Eta da, subjektuaren artikulazioaren ideia. Subjektua ez da aurretik determinatuta dagoen zerbait, ortodoxia, marxista, eurozentrikoetan bezala, baizik eta eraiki behar den herri bat. Horregatik, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen orok osatutako subjektuaren teorizazioa. Hori oso importantea da. Zen hor ere insubordinazio epistemiko eta estrategiko bat dago europar eurozentriko matriza duen marxismo eta emantzipazio teorien aurrean. Hau oso importantea da. Hau nik aipatzen baditut hiru elementu horiek da historiako hiru elementu horiek ezaugarritzen gaituztelako, zer garen definitzen dutelako. Eta definitzen gaitun lehenbiziko elementua da urruntze bat garai batean Europako ezkerran zegoen ortodoxia marxista eurozentriko batetik zeinaren arabera estaturik gabeko nazioen borroka klase borrokaren etsaia baita. Ideia hori orain nahiko bintaz badare itzultzen den ideia hori, nazio eraikuntza, nazio askapenaren ideia langileria usten du. Hori da formulazio eurozentriko bat, formulazio ortodoxo bat, eta horrekin hausten sortzen da euskal nazio askapena. Haustura badago horrekin. Hau oso importante da. Gure garena horrek definitzen du maila handi batean. Ni hori iruditzen zait importantea da. Zergaitik hor irekiera estrategiko bat ematen da. Horren atzean zer dago? Horren atzean dago esatea ez. Munduan ez dago zapalkuntza matriz bakarra. Daude zapalkuntza ezberdinak. Eta hori momentu horretan, hortan integratzen den beste matriz bakarra, edo beste zapalkuntza bakarra nazionala bada ere, horrek ahalbideratzen du denboraz beste zapalkuntza ardatzen kontrako jarrera. Irekiera ja dagolako, irekiera estrategiko bat, hau oso importantea da. Batez ere orain ikusten ditugulako itxiera eta repliege estrategiko batzuk, hau importantea da. Hori da lehenbizikoa. Bigarrena da, batez ere, Hego Euskal Herriaren ikuspegitik, frankismoaren erdian edo, gertatzen den bigarren, edo gertatzen diren bigarren migrazio olatuen aurrean, edo hiekin egiten duguna. Hau da,
nazio mugimenduak horren aurrean eta horrekin egiten duena. Eta hori da txiki paradigma deitzen duguna. Ba, gizu, azkenengo frankismoak afusilatu zitun bi euskal militanten artean, zehola, Euskal Herrian sortutako bat, eta kanpotik etorritako bat. Biak dira gure herriaren edo euskal matxinada horren simboloak. Eta biek ematen diguten, ikurtzen dutena, simbolizatzen dutena da, Euskal Nazio Mugimenduak izan zuen gaitasuna etxai partekatu baten arabera, frankismoa eta zapalkuntza frankista, subjetua artikulatu eta irekitzeko bi komunitateen arriskua gaindituz. Ez? Nazio askapena euskal jendartearen artikulazio bektorea izan zen. Eta horrek ere ezaugarritzen gaitu. Egungo ezker abertzale, egungo askapen mugimendua, ez da migrazio hoien semea alaba deitu duzuen bezala. Eta migrazio hoiekin sujeto gisa egin genuenaren ondorio. Haure, bigarrena da eta oso importantea da. Eta ezaugarritzen gaitu hirugarren elementua da azken urtetan ezker abertzaleak egin duen egokipen estrategikoa. Egokipen estrategiko honetan, kolektibo eta individualke egiten ditugun gauza guztietan bezala, badaude geruza, badaude maila ezberdinak. Egiten dugunaren inguruan batzutan dugu jarrera edo ulermen autorreflexiboa, ez? Egiten dugu, badakigu egiten dugula, eta badakigu zergaitik egiten dugun, horretaz pentsatu dugulako. Baina beste gauza asko egiten ditugu konturatu gabe eta pentsatu gabe. Eta ezker abertzaleak eta nazio askapen mugimendu honek gauza asko aldatu ditu azkenen urtetan. Batzuetaz jabetzen gara, esplizitoki idatzi ditugu aldaketak eta idatzi ditugu arrazoiak. Beste batzuk de facto gertatzen dira. Politikagintzan batzuk besteak bezain importanteak dira. Ikuspegi materialista batetik ez da aitortzen dena importantea soilik. Egiten dena ere bai, esan ala ez. Orduan, nik uste dut, azkenengo urtetan eman den egokipen prozeso oraindik bukatu eta abian dagoen gaurkotze etengabeko iraunkor prozeso horrek ere ezaugarritzen gaitu. Eta prozeso horretan, ezker abertzalea eta nazio mugimendua, hor terminologian berdin zaitzein nahiago zuen erabiltzea, hasierako abia puntuko irekiera jarrera horretan sakondu du, gure garaietan emantzipazio bektore oso potentea diren dekolonitatea eta feminismoari ateak irekiz eta horrekiko uztartzeko borondate berritu batekin. Ez da kasualitatea nazio mugimenduaren mugimendu honetatik urrundu edo posizio kritikoak dituzten batzuk, hain zuzen ere posizio eurozentrikoa hartzea dekolonitatearen aurrean edo posizio antifeministak hartzea beste termino batzutan, eta erreakzio patriarkalaren terminotan ere kokatzea. Ez da kasualitatea, ez da kasualitatea. Eta berriro diot, egin ditugun aldaketa hoien artean, batzuetaz, jabetzen gara gehiago, propio, esplizitatu ditugu, literalki, planteatzen ditugu, baina beste batzuk gertatzen ari dira. Interpelazio bat izan dugulako, presio bat izan dugulako, batzutan barrutik, bestetan kanpotik, gehien eta kanpotik eta barrutik une berean, bueno, hiru elementu horiek ezaugarritzen gaituzte. Hau biziki importantea da, ez? Nik azpimarratu nahiko nukena. Marko teoriko honetan beraz behar ditugu integratu koordenada dekolonial berriro dio, eta antiimperial, ez zeman imperial hitzak du garrantzia, ez hainbeste nola eraikitzen dugun desimperializazio konzeptua, edo ez? Bueno, koordenada dekolonial oroko, zergaitik aipatzen du nik hau? Bueno, ni orain beste eskala batean sartuko naiz. Orain sartuko naiz, hainbat ikuspegi dekolonial zehatz batzuen kritikan. Hain zuzen ere, teoria eta ekarpen batzu kritikatzea batzutan hartzen da respetu falta, nik uste kontrakoa dela. Aintzat hartzen dugulako teoria bat, planteatzen dugulako kritika bat, ez? Gainditzeko, sintesia berriak planteatzeko. Zergaitik, hipotesi bat aurreratzen dut, ikuspegi dekolonial zehatz batzuek ez dutelako balioa gure errealitate historikoa eta gure oraingo errealitatea ezaugarritzeko. Ez dute balio, ez direlako aski. Egiak eta zuzenak eta egokiak dira, baina ez dira aski. Ez dira aski gure errealitate historikoaren konplexutasuna ez dutelako aintzat hartzen, eta ez dira aski formulatua direlako ere kronologia eta munduaren ikuspegi edo ikuskera geopolitiko zehatz batzuen arabera. Zeraiti,
irakurketa batzuen arabera Euskal Herria bakarrik irudikatu daitekelako metropoli eta beraz zapaltzaile gisa. Bakarrik termino hoietan irudikatu daitelako. Hau da, euskal subjektua askatzailea ezinezkoa delako. Hainbat interpretazio zehatzen arabera. Horregatik nik ez dut, horregatik destakatu dut edo lehen esaten nuen, niretako nik ez ditut ikuspegi guztiak, teoria guztiak saku berean jartzen edo gauza bakar gisa hartzen. Ez dira. Orduan, bueno, ni hortan sartu behar dut. Zergaitik kronologikoki begiratzen badiogu, ikuspegi kronologiko batetik, teoria dekolonial, batez ere ari gara Espainiar imperioari buruz, gure markoa da nolabait, eta ari gara modernitate kolonitatea taldea deitzen den taldeari buruz batez ere, ez? Talde horretako kideek, gehienek edo denek ez esatearren, kokatzen duten mugarri kronologiko nagusia Ameriketako, komien artean, deskubrimentoa da, ez? 1982. Bueno, hori, data hori, gure bilakari historikoan oso importantea bada ere, beste esan nahi bada, zen gure subordinazioaren genealogia lehenago dator, lehenagotik dator, gero segitzen badu ere. Orduan, kolonialismoaren ideia, hau da, urte hoietan hasten den fenomeno baten irakurketa eta ikuspegia erdigunean jartzen balin badugu bestelako ekarpeni edo matizaziorik gabe, ezin dugu gure historiaren, gure herriaren historia ulertu. Eta horrek gainera behartzen gaitu dikotomia batean kokatzera. Kolonialistak ala koloniak. Eta derrigorrean bat aukeratu behar dugu. Eta hor sortzen dira ere gure historiaren zailtasun batzuk, ez? Zen gure ezaugarritze historikoa ezin da batean ala bestean kokatu. Biak garelako, maila batean kolonizatuak eta subordinazioak izan gara, eta bestetik ente edo entitate imperial kolonialisten parte izan garelako, eta baita ere horren privilegioetan bizi garelako, ez? Hau importantea da. Horregatik, euskal koordenada horiek, euskal marko teoriko, geure askapen marko teorikoa lantzen baldin badugu, imperialtasunaren kontzeptua derrigorrean sartu behar da. Kronologikoki, batzutan, esan dezakegu, lehen dagoela imperialitatea, eta gero imperialitate hori mundura zabaltzen denean, sortzen dela kolonitatea, ezta? Baina ez da hori bakarrik, hor badago gradu aldaketa bat ere. Osea, hau da, Espainiar kolonialismo Ameriketan, esate baterako, ez da bakarrikan Gaztela eta Espainiaren supremazismo imperial espansionistaren beste fase bat. Hori bada, baina ez da bakarrik. Bada, eta hori bai birkonkista deitzen duten elemento testuinguru horretan, batez ere Andaluzian, sartzen den beste elementoa da, eta hemen ikustu eta azpimarratu behar dela, imperialtasuna, bai, imperialtasuna eta kolonitatean aurrean dagoen arrazaren kontzeptuan garrantzia. Eta hori importantea da. Orduan, bueno, ni hortik ondorioztatzen dudana da, euskal marko teoriko horretan imperialtasuna sartu behar dugula dekolonitatearen formulazio batzuek punto ilun batzuk edo punto ez argitzen ez duten punto batzuk daudelako. Niko gora ekarriko nuke, zakitazte honetan ikusi duzuen bideo bat, Obiokoa, Asturiasekoa, Espainiar legionario batzuk agertzen dira, eta biokatzen dute, bale mas un legionario que toda la moreria. Bueno, hor dago kondensatuta esaten ari garena, ez? Imperioa, zen legioak dira Erromako imperioa defendetzen duten unidade militarrak, eta etxai hori, etxai kolonial hori, ez da kasualidadea, un legionario la moreria, bat individuala, bestea kolektibo, bat gizona, bestea emakumea, hor simbolizatzen du, ez? Bueno, ez dugu denborarik horretan gehiegi aurreratzeko, baina orduan nik aipatu nahi duana batez ere da koordenada hauen gakoa dela konplexutasun horren berri ematea, konplexutasun horri erantzutea. Hau da, planteatzea, kolonizatzaile kolonizatuak, zapaltzaile zapalduak, hor dagola egin beharrekoa. Ta hor, eta niretako hau oso importantea da, bi apuntu eta bukatzen joateko, hor oso importantea da arduraren paradigma eta ez erruarena. Nik lehen garrantzia ematen banion marko teorikoari, gero behar bada denbora izango du, marko teorikoa ez da zerbait arrazionala, emozionala ez dena. Marko teorikoa arrazional, emozionala da. Eta gaitasun, afektatzeko gaitasuna ez badu, zure marko teorikoak
ideia horiek korpuztu eta ekintza, hau da, praxiak inspiratzeko gaitasunik ez badu, ez da marko teoriko on bat. Nahiz ta arrazionalitate hutsetik oso koherente, oso emankorra, oso borobila izan. Hori oso importantea da. Orduan, marko teoriko batek habilitantea izan behar du. Hau da, izan behar du gaitasuna praxi eraldatzaileak inspiratzeko. Eta egon daitezke dekolonitatearen ikuspegi edo modulazio edo formulazio batzuk inhabilitanteak gertatu daitezkenak, ardatz dekoloniala lehenesten dutelako edo ukatzen aldituztelako beste zapalkuntza ardatzak eta beste zapalkuntza logikak, eta inhabilitatzen alduten zerbait guretako funtseskoa dena, eta honekin egingo dute aipamena eta beste bat, aixilduko naiz, eta da intersekzionalitatea deitu, beste batzuek heterarkia deitzen dute, eta da gure funtsa teoriko bat, marko teoriko hauetan, eta da ez dagola zapalkuntza bakarra, baizik eta asko, tamales, eta zapalkuntza horiek artikulatuta daudela historikoki, artikulazio forma historikoak dutela, eta ez dagola aurretik determinatutako ez historiarik ez da subjektorik ere. Subjektuak eraiki behar dira bidean, eta subjektuak horri erantzun behar diote. Eta subjektua beraz artikulatuak behar dira izan. Hori oso importantea da. Orduan, hori importantea da, ez, nik hori azpimarratu nahi nuke, eta bukatzeko patologiak, ez? Eztabaida guztietan egon daitezke patologiak, esentzializazioak izaten dira batez ere. Nik aipatu dut, hori ez da dekolonitateari gertatzen zaion gauza bat, hori da, edo zein ideiari gertatzen altzaion zerbait, eta da, esentzializazioa. Baina arreta ditu nahi dut beste fenomeno bateaz, eta da, Euskal Herrira hurbildu daiteken joera historiko bat. Zergaitik diot hau, Quebecen gertatu delako eta Katalunian gertatu delako. Prozeso soberanista, espektatiba independentista bat sortzen denean jendarte batean, eta horrek porrota duenean, hori gertatu da Katalunian eta gertatu zen Quebecen, batzuetan, behintzat, nik ez dut regla general bat egingo bi kasuak aipatuko ditu, nik ez dut esaten toki guztietan gertatu denik, ez dut ezagutzarik hori afirmatzeko, baina bai ezagutzen ditugu bi kasu hoietan, etorri da errepliege esentzialista bat ondoren. Eta bai Quebecen, bai Katalunian, badaude formulazio teoriko politikoa eta kasu batzutan estrategikoak ere, labur bilduta esaten dutenak, hau gertatzen zaigu gure senari sorbalda eman diogulako. Esentzia alde batera utzi dugulako. Kanadan, esentzia, familia, frantsesa, erlijioa, eta sartu gara multikulturtasuna, herri indigenek eskubidea, deno du, ez, hor sartu gara, eta abandonatu dugu gure funtsa, gure mamia, gure sena. Eta hori da orain ere Katalunian formulatzen ari dena. Hor dago tentaldia handi bat, behiratu zertzen, eta bi kasotan arrazakeria, xenofobia iristen dira, esentzializazioa eta behiratu, eta honekin bukatzen du, batzutan gainera dekolonitatearen diskursoak erabiliz eraikitzen dira hori. Hau da, Katalunia kolonia gisa irudikatzen duten, oraindik ere horrela formulatzen duten batzuek, eraikiduten diskursoa da, Espainiak lapurtzen gaitu, hau da, katalanok industria dugu, komertzioa dugu, sortu dugu iparreko nazio bat, eta berriz andaluz alperrak gure kontura bizi dira. Orduan, fantasia independentista iparrekoa. Osea, Kataluniak, eta hori gurean ere gondaitek eta behar badago, irudikatzen dugu gure independentzia egotik joateko gu benetan iparrekoak garenez. Eta formulatu daiteke kolonia gisa, baina sakonean da ezin da eurozentrikoa gorik izan. Odan, bueno, nik horretaz atentzioa ditu nahi nuen, eta ja. Eskerrik asko, Floren, eta bukatzeko Amaia Zuziari emango diogu hitza, eta kasu honetan dekolonialitatea feminismotik aztertuko du. Bueno, ba ez dakit zer kontatuko dizuedan. Benetan, ez diazu errazi pini. Zagit, marko kontzeptual, teoriko, politikoari lotutako ardatz, esango luke guztiak, aipatu dituzuelako. Beraz, bueno, a ber, pixkatere igual improvisatu beharko dut, baina kontatu nahi dizuedana da,
Euskal Herriko mugimendu feministan eta euskal feminismotik ba gai honekiko izan dugun hurbilpena eta batez ere izan dugun esperientzia, praktika, ikaspenak eta bar. Eta pentsatzen ari nintzen, bankontan eseri naizenean, irutan, iru aldiz tokatu zaidala aretonetan egotea, eta iruretan gai honekin lotuta. Beraz, bueno, zakit, konexio hoietatik seguro zerbait aterako dugula. Lehenengoa, 2016an izan zen, Angela Davis etorri zen bizitan Euskal Herrira, eta orduan, bueno, pues, hemen egin genuen mai inguru handi bat, eta ibili ginen, ba, bueno, aliantzen inguruan, boterea, lidergotza feministak, zapalkuntzen elkargurutzeak, eta bar. Baino, kuriosoki, ez genuen horren beste fokoa jarri arrazakerian, eta ez, eta horren aurrean, ba, bai ezkerra bertzaleak, feminismoak eta bar, genituen etxeko lanetan. Bigarren aldia izan zen 2020a, eta oso testu inguru distopiko pandemikoan antolatu genituen bilgune feministan emakumea bertzaleon topaketak, eta bueno, hemen egin genuen bai inguru zentrala, baina gero konektatuta geunden Euskal Herriko beste txoko batzuekin, eta bar. Eta hor saiatu ginen, bueno, ba, mugimendu feministan ematen ari zen, ez? Azken urteetan ematen ari zen interpelazio dekolonial antiarrazistaren aurrean, ba, berregokitze, berkokatze ariketa bat egiten, ez? Eta hirugarrena gaurkoa da, eta bueno, nire asmoa zen bereziki 2020an egin genuen hausnarketa hori zuekin konpartitzea, lau urte pasa dira, eta bueno, eta orduan pixkat sentsazioa daukat, ez dakit oso eguneratuta dagoen, eta hementzoeten batzuk garai hortan ja entzun zenuten, orduan, bueno, behar bada bitan entzungo duzue, baina ere, bueno, ba, espero dut, batez ere mugimendu feministan izan dugun praktika, ez, ba zuei transmititu alizatea. Gogoan dut, 2020an esaten genuela, nolabait, egin nahi genuen ariketa zela, bilgune feminista antikolonialismotik, nolabait, dekolonialitaterantzko bidean kokatzea, ez? Zergatik, ba, bilgune feministan beti, ez, ba, internazionalismoa, herrizapalduen arteko elkartasuna, eta ez, eta beste herrialde herrizapalduetako emakumeekiko loturak eta bar landu izan genituelako, baino igual ez hain modu kontzientean zer gertatzen da gure herrian beste herri batzuetatik etortzen diren pertsonak bizi duten arrazakeria edota ba mendeetan hemen bizi izan diren beste herri batzuk, adibidez, herri Egitoa bizi duen arrazakeriaren aurrean guk ze lanketa eta ze proposamen politiko estrategiko egiten dugun, ez? Orduan, bueno, ba lehenengo gauza izan zen bueno, ba nolabait eztabaida bera kokatzea, ez? Zergatik, ba nolabait Durangoko salda badago jardunaldietan egon zelako oso interpelazio zuzena eta ematen zuen ba hor hasi zela dena, baino gure praktikan gu bagenekien ba urteak zirela aliantza espazioetan, ez? Nolabait ba emakume migratuekin ba konpartitzen genuela jardun politikoa eta niztasun hori kudeatzea ba, ez dela erresa, oso ez dakit, praxi konstientea eskatzen zuela, eta niztasunak ekartzen duena dela askotan gatazka. Eta gatazketatik ikaspena, baino gatazka, ez? Orduan, bueno, ba,
Ba, guke ikusten genuen interpelazio dekolonial horretan, ba, kokaleku ezberdinak zeudela. Alde batetik batzuk, ez, egiten zutela minetik eta aserretik, eta guztiz zilegia dela. Beste batzuk, ba, urteetako aliantza espazio hoietatik, ez, eta elkarrizketari eusteko behar horretatik, bainbat gauza jartzen zituztela mai gainean, en plan, bueno, hau begiratu behar dugu, denon artean begiratu behar duzu, ariketa hau egin beharra dago. Batzuk, ez, proposatzen zituztenak zirela espazio ez mistoak, beste batzuk espazio mistoak mantentzea, baino, ez, bagune propioekin. Baita ere bazegoela hainbat lekutan botere leia bat, bueno, alegia, ez zela inerrexa, ez? Osa, kokaleku ezberdinak zeudela. Eta baita ere ikusten genuen, interpelazio antiarrazista horren aurrean, emakume euskaldun txuri moduan, genituela zailtasun pila bat kokatzeko. Alde batetik, askotan egiten zelako, Espainiako nazio marko, ez? Eta marko linguistiko espainiar batetatik, nolabait Euskal Herrian bizi genituen prozesu politiko, kulturalekiko falta batetatik. Eta gero, gertatzen zitzaigulako gure arrazakeriaren gatik interpelatzen zitzaigunean, Euskaldun hoi, ez, Euskaldun txuri hoi, askotan gertatzen ateratzen zitzaigula, Euskaldun izateagatik bizi dugun menderakuntza zitzegitea. Ez, alegia, ez, eskigu ere zapaldua gara, eta horrek ere izaera koloniala dauka, eta tarduan bapiskat dena zaku berdinean sartzearen joera hori, ez? Migrazioa, arrazakeria, nazio gatazka, euskera, eurozentrismoa, eta horrekin popurri bat egitea, baina, bueno, behar bada horrek ezigula gero laguntzen benetan korapiloa askatzen. Orduan, bueno, argi dago, eta, bueno, zuek azaldu duzu, ez? Euskal Herrian bizi izan ditugun barne kolonizazio prozesu historikoak eta kanpora begira kolonizatzaile izatearen arteko konexioak egongo dira, baina hor, nik uste dut ongi aukeratu behar dela ze momentutan erabiltzen dugun ze terminologia eta horrek ze ondorio dituen helburua baldin bada hainbat aliantza egitea, helburua baldin bada, testu inguruaren arabera ere zeinek hitz egin behar duen zertaz, ze terminoekin eta batez ere diskurtsoa bera sortzearen edo sortzeko gaitasunaren atzean beti dagoela botere bat, ez? Eta boterearen bilakaera bat. Orduan horretaz kontziente izatearena. Eta guretzat ere zeuden hainbat kezka, ez? Alde batetik badakigulako gatazka beharrezkoa dela aurrera egiteko, interpelazioa beharrezkoa den moduan edo disidentzia beharrezkoa den moduan, baino gure ustez feminismoan eta ez bakarrik feminismoan askotan gatazka horrek hartzen du ikuskizun publikoaren, ez? Dimentsioa, egiten da exigentzietatik, zapaldu metro batetik, ez, nor da zilegia hitz egiteko, zenbat zapalkuntza metatu behar diren hitz egiteko edo ez hitz egiteko, tonua, ez, eta uste dut ere batzutan, ez, igual hainbat praxi desegokien aurrean, ez, ez garela kapaz izan mugak jartzeko edo hainbat gauza esateko, hain zuzen ere, aipatzen zen erruduntasun horregatik, ez? Osa, igual arduraren paradigman egon beharrean, txuri izatearen erruduntasun horretan, bueno, pues, igual hainbat tonu edo hainbat zera onartu izan direla, eta hor guk ere ikusi dugu boterearen inguruko revisio kritiko bat egin behar dela, norberak, ez, daukan botere eta nola erabiltzen dugun botere hori, baino
irtenbidea ez dela erez boterea guztiz ezagin dola esan zesio bat egitea eta beraz ba gu zapaltzaile garen momentuan hainbat gauzetaz ja ezin dugu ezer esan. Ba, azkenean horrek ere ez duelako gerora ibilbide emankor bat. Eta beste kezka bat ere bazen ikusten genuela nolabait feminismoan leku askotatik ari ginela erdigunea interpelatzen, baina denok bazterrean kokatuta, ez? Osea, eta nolabait hitz egiten zela feminismo hegemonikoaz, baina egiten zela horre beste popurri bat dela feminismo hegemonikoa, txuria, mainstream, liberala, osea, dena, eta nolabait bazegoela joera bat bazterretik erdigunea interpelatzeko, baina gehiegi definitu gabe nor den erdigune hori okupatzen duena, ez? Eta inork hartu gabe erdigune horren ardura, ez? Orduan, bueno, ba pixkat kezka hoietatik ikusten genuen, bueno, pues beharrezkoa zela ariketa hori egitea eta azkenean ere ba ikusten genuen nolabait jardun politikoa beti planteatzen dugula zerbait irabaztearekin, ez? Irabaziko dugu askatasunkota handiagoa, irabaziko boteretuko gara, irabaziko dugu hainbat gauza, baina inoiz ez dugula planteatzen ere galera bat bezala edo boterearen galera bat bezala eta igual hainbat ariketa egiteko ere ba horrelako zerbait egin behar dela, ez? Askatu, galdu, utzi. Orduan, bueno, pixkate kezka eta hausnarketa hoietatik planteatu genuen 2020an, ikusi beharko dugu ez, zer egin dugu ordutik eta nola gaurkotu, baina egiten genituen hainbat apostu. Bai, nolabait gure burua dekolonizatze bidean, antiarrazakeria gure jardunean txertatzeko bidean, eta apustu bat zen mikromailan eta beste bat zen, eta bestea zen agenda feminista formulatzerako momentuan, ez? Orduan, lehenengo apustua guretzat zen borrokarako komunitate bat josten jarraitzea, ez? Eta kokatu behar gara, bueno, testu inguru pandemikoa, isolamendua, bakunekin sortu ziren frikzio guztiak, ez? Etxaitasuna horretan, ze importantea, eta claro, hori guztia ez da gertatzen hor non bai, hori guztia ere gure mugimenduan, gure etxeetan gertatzen ari zen, hor gua, ez? Gutasuna josten jarraitzea. Eta nere ustez gaur egun ere, osea, ni behintzen dago izututa hainbat kontutan, osea, aurrekoan, ez, YouTube jarri eta como denboraren produktibitatea guztiz ateratzeko eta la purga de los malos hábitos y te vamos a poner para que saques tu mejor versión y la, o sea, es norbera enpresa bat bihurtzen den momentuan eta produktibitate neoliberal hori individualismoa eramaten dugunean muturreraino, hor non dago komunitatea, ez? Eta bueno, pues hori zen gure lehenengo helburua, borrokarako komunitate horiek josten jarraitzea eta jakinda ere hori desadostasunetatik egin behar dugula. Eta orduan, bueno, pues horrek eskatzen du hori, ez, boterearen analisi kritiko egitea, onartzea zapaldu eta zapaltzaile frontera hori habitatzen dugula eta izendatzaile komuna topatzea. Nola egin? Bueno, pues argi genuen, osea, hasteko egin behar gara nahastu eta ezagutu. Osea, antiarrazakeriaz hitz egiten dugunean, nor dira, ez? Migrante edo guk ez pixkat beste hoiek, migranteak, menak, gure, ez, menak deitzen direnak,
gure amatxiak zaintzen dituztenak, ze bizipenetatik, ze interesek eskatatik, osan, nor dira, ezagutzen dugu elkar? Gure bizilagun, osan, ez, pixkat, ezagutzea, eta nor gara gu haientzat ere bai, ez? Porque lagun batek esaten zuen aurrekoan, eta niretzat supergrafikoa da, Iruña batean, ez? D-eredua eta, osea, ez? Segregazio handia dagoen toki batean, hizkuntzaren arabera, errotxapea auzo batean. Esaten zuen, eske, gaude auzoan segregatuta espazioaren arabera. Eta orduan, ikastolara ematen du, ikastolara jaten direnak, gero daude plaza batzuetan, beste daude beste plaza batzuetan, eta gu haientzat gara, pues autokarabanak ditugun pertsona hoiek eta terapiara joaten garen pertsona hoiek eta egia da, osea eske hainbat privilegio eta segregazio handi batetik gatoz, ez? Eta orduan bueno, pues vale. Ezagutzea, konfiantzak ereitea. Adibidez, guk egin genuen Mujeres del Mundorekin prozesu bat ezena izan publikoa izan zen nahiko intimoa espazio barne espazioetan eman zena, baina bueno, ba hor guk partekatu genuen gure bizi ibilbideak eta gure ibilbide politikoan izandako inflexio puntuak beraiek ere bai eta bueno, eta elkarrekiko aitortza bat sortu zen eta bueno, pues azkenean guretzat hori izan da gero beste guztia nolabait formulatu alizateko oinarria, ez? Osea, benetan ba emakume migratuen talde batekin egin dugun barne prozesu hori. Eta gero, bueno, pues elkarrizketa horrek ere ikusten genuen, pues nolabait botere posizio ezberdinak okupatzen ditugun kideen artean, benetan elkar ulertzeko behar dela digestio prozesu prebio bat. Osea, alegia, beti igual ezin da, eta igual ezin da beti pertsona guztiekin, ez? Bakoitza dagoelako momentu batean eta digestio prozesuaren puntu batean, baina beti ere privilegio handiagoko posizioetan gaudenoi dagokigu elkarrizketarako espazio horiek ahalbidetzea, entzuketa aktibo bat egitea eta lekua usteko ere pixkat prestatzea ardura horretatik. Bueno, sartu ginen ere bai privilegio eskubideen lanketan, ez naiz gehiegi sartuko, baina bueno, ez, hor ere ikusten genuen, genuela pixkat nazte borraste bat, zer ideitu privilegioa eta zer zen eskubide bat. Eta adibidez, ez, kide migratuek bere tituluak ez homologatzea eragiten du bere ezin dutela bertan lan egin eta beraz hemen jaiotako dugun hezkuntza bihurtzen da privilegio bat, esan nahi dut. Bueno, ez naiz ongi azaldu, baino esan nahi dut. Batzuetan hainbat eskubide urratzea eragiten du beste eskubideatzuk bihurtzen direla privilegio edo nola deitu behar diogu gauza bakoitzari. Horrekin, bueno, guk egiten genuen formulazio bat, baino uste dut ere izan daitekeela gerora eztabaidatzeko zerbait eta plenarioan ikusiko dugu. Hori pixkat barne mailan egin beharreko ariketetan komunitatea jostearena, konfiantzak eta bueno, eta ikustea benetan zeintzuk ziren guk genituen privilegio horiek. Eta gero makroari lotuta ikusten genuen agenda feminista berartikulatu behar genuela eta hainbat kontu txertatu behar genituela bai edo bai, ez? Hitz egiten zen zaintza krisiaz eta horrek zeukan ere arrazari lotutako zeukan ardatz guztia. Ordutik greba feminista orokor bat egin dugu eta bueno, horrere ikaspen asko izan ditugu.
hitz egiten genun euskara erdigunera, ez, ekartzen jarraitzeko beharraz eta bueno, hor ba mugimendu feministan ere egonda praktika handi bat, mugimendu feminista izan duelako intentzio kontziente bat espazioak espazioetan, ez, euskara erabiltzeko, itzulpengintza zerbitzuak jartzeko, baino ez da beti erresa izan guretzako ulertzea ba euskara ere badela sistemari aurre egiteko erresistentzia leku bat eta bueno, eta zailtasun horri askotan egin behar izan diogu aurre. Kokatu erabaki genuen ere bai, ez, ba migrazio politikak, mugak, botere korporatiboa gure agendaren parte garrantzitsua izan behar zuela. Eta gero ikusten genuen ere bai, badaudela hainbat gai Euskal Herrian asko landu ditugunak, baina ez begira da horretatik, gai ez espetxe politikak, ez, hemen espetxeari aurre egiteko eta espetxe politikei aurre egiteko eta presoen elkartasunerako komunitate handia egonda, baino igual ez dugu begiratu, ba adibidez zer gertatzen da espetxetan, arrazaren ardatz batetatik eta pixkat ere, bueno, pues Angela Divisek ekartzen zuen abolizionismoaren ikuspegi horretatik, ba behar bada aliantza berri asko egiten aldirelako edo herritartasun eredua, erabakitze eskubideaz hitz eginda, baina behar bada ez horren beste ez da horren beste uztartu erregularizazioaren borrokarekin eta bar eta beste. Azkeneko puntuan hitz egiten genuen hain zuzen ere harreman kolonialak euskal feminismoaren begiradatik guk ze ariketa egin behar dugun gure iraganarekin, sorginizarekin, evangelizazio prozesua, inkisizioa, euskal esploratzaileak eta bar eta beste, baina uste dut horretan zuek gehiago sakondu duzuela. Baina funtsean hori zen, ez? Osa, nola hartu ere teoria kolonialek ematen dituzten tresnak bestetasun hori pentsatzeko eta dominazio matriz horiek ulertu alizateko eta gurera ekartzeko. Eta besterik gabe bukatu behar dudanez, karri nahi nizuen Pastora Filigranak duela lau urte hemen egin zuen metafora hori dela ensaladarena eta nola azkenean intersekzionalitate horrek ez aipatu duguna ez da borroken edo identitateen gehiketa huts bat benetan lortu behar dugu espezifidade ezberdinetatik borroka komun bat artikulatzea, baina horrek ez du esan nahi ere guztiz homogenizatu behar duguna identitate bakarrean borroka komun bat egin alizateko, ez? Orduan, bueno, ensaladaren ideia da identitate eta borroka ezberdinetatik sortu dezakegula plater bat denon artean, ensalada bat, ez duena izan behar pure bat, baino aldi berean pues izango duena gaitasuna errealitate eta dominazio ardatz ezberdinen aurrean hori borroka komun hori planteatzeko eta besterik gabe. Bale, azken hitzartze honekin hizlarien zatiari amaiera emanen diogu eta orain badugu tartetxo bat, publikotik eta plenarioan norbaitek zalantzak, ekarpenak, galderak edo zeozer esan nahi izatekotan, hori baditugu 20 minutu edo atxedenera joan aurretik. Beraz, zuena da hitza orain, mikroa hemen dago. Beraz, baten batek hitza hartu nahi balin badu, altxa eskua eta pasako dizuegu mikroa.
Aupa. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko, iruroi piak eusa esan dozu ez, pasote, oza, eskerrik asko. Eta, bueno, nik badekot, bueno, galdera bat honentzatzako, beste bat Floren entzako. A ber, honintzak, bueno, apur bete komentaten zendunien ez, dekolonitatearen nondik norakoak, eta ez, oza, deko zen, ba, bueno, esfera ezberdinek, ez, ba, gehizago epistemologiko, antologikoa, boterearena, inkluso biopolitikaz berba egindosu, baina, ez, niri batzutan kostetaiat, ez, igual, bueno, osea, modernitatetik posmodernitatera pasetarako momentu honetan, ez, garai posmodernoetan, baina, ez, estrukturak existitzen diren garaietan zelan itzegin posestrukturalismotik, ba, bardine pasetaiat, ez, apur bat dekolonitatea gaz, ez, existitzen dalako ondino kolonialismo material bat, ez? Oso argi ikusten dugu, igual borroka konkretuetara, eta igual ekologismotik, ez? Transnazionalen espropiazio, ez? Edo inkluso feminismotik, zaintzakate global horretan, zeinetan nitxo, negozio nitxo oso handi bat danien, ez? Nietzako hor bai, kokatzen dago nino borroka antikolonialista, existitzen dalako harreman ekonomikoak, edo evidentemente beste matriz batzutik lotuta, ez? Ta, igual nire galdera gehiago doie, oza, guretzako Euskal Herritik igual interesanti edabe bai dekolonialismoan inguruan hitz egitea, ez? Ba, bat ez be, ez ba, hori, pues, berreskuratze epistemologikoa edo, ez? Epistemizidua hitz egiten da momentu horretatik, baina ez da bez interesanti ondino berbaitzi, ez? Oza, begirada antikolonialista horretatik, ez? Eta asko guztiak ez, Florenen ekarpena, ba, imperialismoa eta ondino berba egitea igual badala momentua, ez? Eta igual ja Florenera pasatuz, zufik esan dugu, ez? Bilgunean momentu batean egon ginela Euskal Esploratzaietaz, eta berak badaki momentu batean nire obsesioa bihurtu zala, ez? Zelan, ez, gure subjektu hori bebai zelan sortzen dugun, ez? Eta asko guztiak ez, subjektua sobredeterminatua dago, eta guk elegitzen dugu ze kategoria politiko erabiltzen dugu zen ze momentutan eta zer borroka egiteko. Eta nire galdera zuretzako, da furbet galdera trampa, eh? Baina Euskal Esploratzaien momentu honetan, ez? Askotan esan dozku, eta bueno, guke movimendu feministan asko bizi izan dugu sor kolonialaren diskurtso guzti hori, ez? Eta Euskal Herriak inkluso entzun izan dugu, Euskal Herriaren, Euskal Kulturaren hegemonia, guretzako dala zeuser super, ez? Ez dugula gure kultura hegemoniko bezala ulertzen, eta hor momentu baten Elkanoren movida guzti horregaz, ez? Heldu zan, ez? Euskalduntasunaren ideia hori begiratuta Espainiarre, bueno, incluso esa la España momento de lenta, bueno, ulertzeko Espainiar imperioaren mesedetara genozidio bat gauzatu ban gizon baten osea, horren izena gurea eginez, ez? Eta niretzako momentu baten bihurtu izan zeu zer histrionikoa esatea guk Elkano gurea dala askotan niretzako esatea lez, osea, Iberdrola gure aldala, ez? Euskalduntasunaren kontzeptu horretatik, ez dakite ulertzen, ustot ulertzestasuna, no? Nire galderan nundik doan. Eta gero igual niretzako, ez, importantea da, abstraktutik, ez, konkretura kokatzea, eta asko eskertu dute Zufiren interbentzioa, zeren hor ikusten da, ez, gero berrealitatean, mugimenduan gauzenien, eta mugimendu feministan gertatu jakun asko izan da, eta iguale horre jartzeko como punto importante bat, errua eta arduraren arteko zera hori, ez? Ze momentu baten bilgunetik, nik uste dut momentu baten bai geratu ginela erruduntasun horretan, eta gure aliatu feminista dekolonial eta antiarrazista asko dauzela, bakarrik utzi genduzen, ez da bai da oso, oso, oso potente batzutan, gure zuritasunak emoten dozkun komplejo horretatik, ez? Tan, uste dut importantia dela, kokatzea gure borroka politikoa bai, bueno, nik kokatzen naz, guk izonei zeskatzen dutzagu egiteko, ez? Eta feminismo guztiak ez dira bardinek, mugimendu feminista oso anitza da, eta posizioak eskatzen dugu zen moduan, eta iritziak, eta opi, zera, posizio politiko horretatik gupe bai bardinekin behar dugula, ez? Eta dekolonitate teoria asko dauzela bebai,
ekartzie importantie da jakitzeko gube bai momentu batzutan posizio politiko hoietatik, ba bueno, apurbet ausardia horregaz ekin behar diogule, ez? Batez be, ba bueno, apurbet reakzionarioak izan diren kontzeptu edo diskurtso batzuen aurrien. Eta horretzik, ba, Zufi, eskerrik asko, oza, uste dut oso, no, osea, argigarri izan dela, ba, bueno, gero praktika politikoan zer gertatzen dan, teoriatik jaizten garenien. Bueno, ni ezakit zer erantzun. Jongo naiz hasierara, nik uste duzuk zeuk aioren aipatu duzuna erantzungo nizukela maiak egin duen ariketa hori, alegia, ari genean makro-mikro egiturazko zapalkuntzak gero nola gorpuzten zaizkegun egunerokoan adibidea jartzea ere interesgarri izaten da hor, ez? Gertatzen da horrelako egoera batean, ez? Eta nik uste dut mugimendu feministak egin duen ariketa hori bera dela igual erantzuna, ez? Ikustea maila mikroan zer egin dezake norbanakoak teoriatik, ez? Teoriaz ari gera, baina gero mikroan bakoitzak interpelatu bere burua, ez? Zer egin dezakegu, baina Amaiak esan duen bezala, ba izena bizena jarri, ez? Zeintzuk dira edo gero agenda feminista edo maila makroago batean, bai mikroan, bai makroan. Zeintzuk dira gure bizilagunak, zer egin dezaket nik hor, nik, osea, uste dut hor dagoela, Amaiak egin duen ariketan dagoela erantzuna, ez? Ikusi praxi politikoan zeintzuk diren benetako egunerokoan gertatzen zaizkigun zailtasun hoiek, ze askotan egia da teorian ari gerala, eta gero falta zaigula igual gorpuzte edo materializatzea, eta hor uste gizarte mugimenduak direla gakoa, ez? Ikustak gizarte mugimenduen praxi hortan zer nundo den tensioak, eta elkarrekin, eta izena bizenekin lan egitea. Ezakite erantzun dizu da. Nereari, bueno, nahi eta bi hori tokatu zitzaigun elkar noren. Orduan, dia, kontinuazion, ez? Kontinuara, ez? Claro, nik uste dute, lehen aipatzen genunean, deitu heterarkia, ez? Olako jerarkia ezberniak artikulatzen direnean, edo deitu intersonazio, gauza bera da, bakoitza du, nahi biak gustatzen zaizkit, ez da? Claro, egia da hemen, ni lehen esatu una, patologiak ere badaude, edo desbiazioak, edo zakin, no, perversioak, ez? Edo zein planteamentutan beti dago aldilun bat, garatu, esentzializazio bat, ez? Orduan, egia da, anistasun horretatik, edo anistasun horretan baten batek bilatu dezakela bere aterpea, bere ardurari ies egiteko, ezta? Amaiak esan dezuna, bueno, deno balin bagara zapalduak eta zapaltzailea, begira, neri ez leporatu ezer, ze beste zea batean zu izango zara. Orduan, ez, difuminatzen da, eta gau, hor ere gerta daiteke, zatea, ba, begira, gu, euskarazkin ze gertatu den, gure historian ze gertatu den, beraz, gu, ez, gu, oza, gu, ja, gaude, oza, guk ez dugu gure burua deskolonizatu behar. Edo desimperializatu behar. Nik hori lehen ez du demoraik esan, baina nik uste dut oso zorrotz esan behar dugula. Plan feminista dugun bezala, eta ez naiz plan zehatzaz, eh? Zan nahi dut, agenda edo taupada bat feminista despatriarkat zehatzailea dugun moduan, izan behar dugu agenda bat barnean ari naiz, gure buruak eta gure praktika eta pentsamendu kolektiboak deskolonizatzeko, arrazakeriari aurre egiteko eta desimperializatzeko. Zer da kasu honetan desimperializatzea? Pues gustatu ala ez, batzutan euskal nazioaren irudikapena egin dela espainiar nazioaren irudikapenaren ispiluari begira. Hau da, herri bat, nazio bat, hizkuntza bat, estatu bat, bum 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 bum. Ez? Guerrero, oza, bueno, kontxo, cuidado, eh? Oza, gu badugu lan hori egin beharra. Tanik hori azpimarratuko nuke, eta zentzu horretan, baitare deskolonizatu behar dugu gure iraganaren irakurketa, ez? Baina hor, horreti behar bada ez ginen guztiz ados jartzen, eta tokatu zitzaidan, oia, iritzi personala gehiago, nei Elkano iruditzen zaidan referentzia insalbable bat. Hori zen nere iritzi pertsonala. Berriz, hori etzen iritzi partekatu da. Orduan, egia san, bueno, bosorre ere, nik uste dut ulertu behar da ere prozesuak direla, ez? Hau da, prozesuak gauzak aldatzen doaz, eta momentu batzuetan aurrerapen batzuk albideragarria dira, eta beste batzuk behar bada ez, nik uste dut horrek ere eman zigula, tia, kontxo, zenbat lan falta zaigun egiteko, ez? Neri gustatuko litzaidake behar bada sintesia, egin zen sintesia, eta nik uste nahiko, bueno, nahiko, oza, gaitzerdi behintzat, ez? Behar bada beste etorkizunean beste sintesia bat egingo dugula.
Beste, orduan, bueno, nik uste dut momentu batzutan, ba, eta horregatik nik ere lehen aipatzen nuen emozioak, eta garai hartan nik ere esaten nuen, osea, bazegoen ulermen bat, ez da, teoria, kolonialismoaren ikuspegi kritiko batetik, en fin, esploratzailearen figura zaila da defendatzea, ez, arrazionalitate eta emozional. Berriz, dago nik elkano afektoa deitzen nuena, osea, jendeari gustatzen zaio. Osa, ez izatea, zure herriko izatea, nunbait munduari buelta lehenbiziko aldiz eman ziona. Eta gara, hori emozio bada, eta emozio hori ez da, hori ez zaio aurre egiten narrazionalitatean soilik mugitzen diren diskursoekin. Hor dago konplexutasun bat, ez da etxipena, ez da tensio hori jaiztea, baina jakin behar dugu kudeatzen, ez? Nik horregatik esaten nun, behar ditugula marko teoriko eta diskurso habilitanteak. Benetan mundua eraldatzeko gaitasuna dutenak, jakinik batzutan dinamika ezin dela izan dena ala ezerrez, baizik eta zer lor dezaket, ez? Doan, bueno, eta hor da honik, horregatik, ez nahiz gehiago luzatuko, baina nik uste dute gaur egun badaudela bestea beste bi egile nahiko problematizatzen ari direnak hainbat ikuspegi dekoloniala, eta dira Santiago Castro Gómez eta Luciana Calaya, biak kolombiarrak, bueno, Kolombian, Luciana Argentinarra da, baina Kolombian ibili da, eta lotuta daude ere Kolombiako aldaketa prozesuarekin, eta Gustavo Petro, eta proiektu ez, polo patriotikoakin, eta bar, eta behaiek, nahi, planteatzen dute modernitatearen elementu guztiak ezin direla zakarrontzira bota. Zer modernitatean inposatzen delako ikuspegi bat, baina badaude ere bigarren maila gelditzen diren beste batzuk, eta hor potentzialidade iraultzaileak edo emantzipatzaileak daude. Adibidez, republika, demokrazia, ez, eraldaketa, progresoa bera, ez ulertu teleologikoki, baizik eta bestela, hor daude elementu batzuk, eta kao, planteatzen balin bada, nolabait, Europa iristen da munduko beste bazterrera, gaitza orduan iristen da, eta aurrekoa paradisoa zen. Kao, paradigma hori balin bada, normatiboki, paradigma politikoa da, iraganera itzultzea. Eta hori ez da marko teoriko habilitante bat. Nire ustetan, orduan, horrere horreka, ez, hori planteatu behar dugu, ez? Baina bai, gure historia deseraiki behar dugu, baina, eta lehen aipatu da, baina ez erruaren ikuspegitik, eh? Osa, autoflagelazioa, autokritika, zorrotza, gogorra eta kupidari gabe praktika eraldatzailea bat. Autoflagelazioa da autosuntxiketa. Osa, bere burua zaintzen ez duen sujetoa, ez da sujetoa eraldatzailea izango. Zure burua zaindu behar duzu, pedagogia egin behar duzu, kuban esaten duena, vanguardia ez da asko korreka egiten duena, ez badago inoratzean ez ara ezerren vanguardia, ez darduan ikustu dut, tensioi, gero beste gauza bada, hemen hitz egiten dugun guztiak, ez duela ezer balio, gero afera praktikotan asmatzen ez badugu, ez? Baina egia da gero, konplexutasun handia daudela, ez? Ta orekak bilatu behar direla, eta... Bai, eskerrik asko hiruei izugarrizko bueno, aurkezpena egin duzuen ere ustez, nik asko ikasi dut eta burua berritu eta oso gara importantea da, benetan oso kezkatuta gaude hirietan bizitzera tokatu zaigu noi orain hiri Bilbo kasurako naiz eta Leizarra izan. Da oso gai horregatik etorri naiz honea, oso arduratuta gaudelako. Baina orduan hori izan da gustatu zait ere hiruen aurkezpena eta zera marko teorikoetan behar dela arrazionaltasuna eta emozioa. Oso importantea da hori, oso Florenek esan du horren inguruan. Baina nire ekarpena, orain, zera aipamena edo eginda gero, nire ekarpen txiki-txiki-txikia, benetan, xumea, da dekolonitate hitza, benetan gogorra zait. Badakit Anibal Quijanok egin zuela peruarrak, bera ere Anibal Quijano zeren Maria Jedisme, Maria de, bai, zera movimentu politikoarena, baina zergatik ez deskolonitatea. Hau da, natural. Hemen bertan, jendeak batzuetan erabili duzue dekolonitatea, eta beste atzutan nahi gabe aterrezen dizue deskolonitatea. Eta uste dut, Anibal Quijanok esan zuenean dekolonitatea zela dekoloniality iren itzulpena. Behar bada berak ingelesetik datorrena. Eta azken finean, berak dekolonitate horri, ese hori jarri, natural euskaraz, deskolonizazioa, deskolonitatea. Tontak eritxua da, segura eski, baina azken finean da dekolonitatearen deskolonitatea.
holako hitz jokoa eginez. Eta euskaraz ikusten dut, ba, akademian da dekolonitatea modan jarri da, baina euskara ere pixka bat ere dekolonitatzen hasi gaitezen, holako hitzetan da erabilera arrunten normala, egin dezagun itzulpen naturala, deskolonitatea. Badakit tontakeritsua dela, baina beti ibiltzen gara hizkuntzaren inguruan hortxe bueltaka zerbait esan nahian. Eskerrik asko. Neri ongi iruditzen zai, nik horregatik adibidez beste dupla horren bigarren parteari buruz, ez da hitz ezberdinak erabili ditutzen, nik ez dakit zein den egokiena, olako marko batean. Gero, diskurso publikoetan ezberdina da, ez nik imperialtasuna aipatzen noen, berdin zait des, baina egia da, adibidez lehen aipatu duan Karina Otsoa, lagun mexikarrak, deskoloniala hitza erabiltzen du, beren burua definitzen dute feminista deskoloniala. Nik ez nioke hola, horregatik, ez, marko teorikoaren garrantzia eta ez nioke izugarrizko garrantzirik emanen, baino zuzena iruditzen zait, bai, behar bada, eta egia da arraroa, ez, zen ematen du, ez, bai, egia da, eta ohitu gara, eta erabiltzen dugu, behar bada, errazagoa da, ez ulertzen da despatriarkalizazioa, ba, deskolonizazioa, ez da, egite, desmerkantalizazioa, ez, behar bada hori errazena da, bai. Bale, ez dakit beste hitzartzerik dagoen, ekarpenik, galderarik, bestela amaitzen joango gara, bueno, amaitu baino lehen, berriro eskerrak eman onintza Amaia eta Floreni, zeo zer geltu bali mazaizue hor tinteroan esateko, edo gero buruatu zaizuen, orain baduzue ere tartetxo bat botatzeko. Bestela, ez bali madago hitzartzerik, Amaiera emango diogu lehenengo mai inguru honi, kalera aterako gara non amaiketakoa dagoen, eta 12:30 bueltatuko gara bigarren mai inguru ari ekiteko, mesedez puntualak izan gaitezen, denborak errespetatzeko, eta bueno, azken hitza zuena da. Eta amaiketakoan, ez? Itzen, eta bestela, ba, eskerrik asko berriz ere, eta bueno, ordu erditxo batean bueltan gaude.